Gaurkoan, urte amaiera honetan, Nafarroko egoera politikoaren inguruko balantzea egin nahi izan dugu, eta hartara, kontestu honetan, bigarren aldiz, aurrekontuak luzatu diren kontestu honetan, gero eta nabarmenagoa da. Gobernu honen ezintasuna, gobernu honen ezgaitasuna, herritarron arazoei irtenbideak emateko, eta edozein gobernu demokratikok momentu honetan ja dimisioa aurkeztu eta hauteskundeak deituak izango zituen. Hartara, egoerari buelta emateko, EH Bildutik planteatu genuen mozio bat, berriz ere egoeraren eztabaidaren ondoren iragarri genuen gure prestutasun osoa, gure borondate guztia jarriko genuela hauteskundeak deitzeko bideak errazteko, eta horren ondorioz jarri ginen harremanetan oposizioko talde guztiekin. Eta gure prestutasun osoan gauzatu dugu oposizioko gainontzeko alderdiekin izan ditugun harremanetan, izan ditugun kontaktuetan, eta hor beti esan dugun bezala gure baldintza bakarra hauteskundeak aurreratzea izango litzatekeela, eta inkluso beraien esku ere jarri dugu balizko hautagaia jartzeko aukera. PSNren erantzuna, azpimarratuko genuke, ezezkoa eman dio berriz ere Nafar jendartearen gehiengoaren nahiari, berriz ere aldaketari ateak itxiko dizkio, eta momentu honetan berriz ere mahai gainean jarri nahi dugu EH Bildutik gure prestutasun osoa aldaketa bidean sakontzeko, aldaketa hori gauzatzeko, eta horretarako garbi daukaguna da gehiengo sozial nahikoak artikulatzeko gai izan behar dugula, aldaketa hori benetan nahi ez duten sektoreak eta alderdi interesak herritarron interesen gainetik jartzen dituztenen jarrerak mugiarazteko.